Gaurko egunean PSN, H Bildu eta Geroa Bairen arteko akordio historiko bat aurkeztera gatoz. Erorien eraikina deitutakoaren eraldaketa eta Maravillas Lamberto interpretazio zentroa sortzeko akordioa da. Maravillas Lamberto interpretazio zentroak fasismoaren salaketa eta memoria demokratikoaren lanketa izango ditu hizpide. Gaur aurkezten dugun akordio honek beste edozeren gainetik balio politiko, demokratiko eta simboliko handi bat duela sinetsita gaude. Eskuin muturraren eta fasismoaren forma berrien goranzko joera mahaigainean dagoenean, ezberdinen arteko akordioak balioan jartzen ditu. Atzo eta gaurko fasismoari aurre egiteko. Akordio hau ausarta da. Iruña eta Nafarroa mapan jartzen dituen akordioa da. Demokrazia eta giza eskubideak erdigunean jartzen dituen akordioa da. Ez dugu bakarrik iraganaz hitz egin nahi. Gaurko egoeraz eta bereziki etorkizunaz ere hitz egin nahi dugu. EH Bildu indar antifascista da. Eta halako egun esanguratsu batean horrelako albiste ona ematea gauza handia da.